Sozietate anonimoa edo SA. Ezaugarri batzuk konpartitzen ditu lehenengo motarekin, zehazki bi hauek. Hauetan ere nahikoa da bazkide bakarra izatea. Eta enpresak porrot egiten badu, SA-ko bazkidek ere erantzukizun mugatua dutenez, ez dute euren ondasunekin edo diruarekin ordaindu beharrik. Baina kontuz, gainontzeko ezaugarriak ezberdinak dira. SA-k bai, burtsara atera daitezke, eta bazkideek euren akzioak sal ditzakete. Bazkide izateko gutxieneko ekarpena 60.000 eurokoa da. Bazkide bakoitzak egin duen diru ekarpenaren araberako boterea du. Baita irabaziak jasotzeko ere, adibide batekin hobeto ulertzen da. Bazkide batek enpresaren 60% badu, bere erabakiak gailenduko dira beti, erdia baino gehiagoren jabe delako. Eta irabaziak banatzen direnean, beretzat izango da irabazien 60%.